berre hautsoa taldetik salatu nahi dugu ba, Barakaldo mailan ematen ari den egoera gizarte sozialaren arloti sortutako ba, dekretuaren arabera edo datuen arabera. Eta kontua da, irailetik aurrera, irailaren amaietik aurrera, bukatzen direla diru laguntzak, eta emetik aurrera eskatu, diru laguntza eskatuko duten zendidez ez dute diruri jasoko. Horrek eragina dauka, ze kopuruetan, kopurua oso handia da, aurten espero da urtean zehar 2000 zendi eskatzea diru laguntza hori, baina emetik aurrera eskatuko dutenek ez dute diruri jasoko. Eta ere salatu nahi dugu, hor badago, oza, aurreko ilan, ez, parkatu, orain dela bi hilabete, gizarte sozialaren arduraduna Amaia Rojasek esan zuen, hori ez zela gertatuko, haie, berak egin zuen elkarrizketa batean. Eta hori be, salatu nahi dugu, guretzako gezurretan ibiltza delako, eta hori ardura gabeki bat izanik, kontua da guretzako larriago dela ba sendi hoien egoera emetik aurrera zer izango den edo nola suertatuko den ba ikustea. Gero beste alde batetik ere salatu nahi dugu hemengo ezaugarriak edo baldintzak diru laguntza horiek eskatzeko gogortzen dira beste herriko arauen arabera konparatuta. Eta hor salatu nahi dugu hemen jendeak edo sendiek eskatzen dutenean diru laguntza hori 8.000 euro baino gehiago baldin badute ezin dutela eskatu. Eta beste aldetik Euskal Jaurlaritzak 8.000 horiek eskatu beharren eskatzen duten baldintza da 30-40.000 euro tarte horretan ibiltzea. Eta bueno, orduan salatu nahi dugu espreski Barakaldoko udala alde horretatik, baina ere ez dugu ahaztu nahi bai Diputazioak eta bai Eusko Jaurlaritzak eramaten dutela politika berbera. Eta beti ekiten diote murrizketei. Beti izanik Barakaldoko pertsonak eta sendien kalterako.